Bai, hoixe. Orain? Ez, oraindik ez. Norena da? Nirea. Bai, baina norena da. Nirea, ba? Nor da idazlea? Julio Verne. Julio Vernerena. Orain bai. Zer moduz? Ongi. Barkatu, Amerika baduzue? Nola? Amerika? Bai gizona, liburu ezagun hori. Ezaguna. Norena da? Enago seguru. Kafkarena? Behar bada. Begiratu hemen. Zer nahi duzue? Liburu bat nahi dugu, baina... Nola du izena? Eta idazlea? Ez da ere. Poliziakoa da, hori bai. Ingelesa? Agian, Agatha Christierena? behar bada. Hemen daude denak. Ah, bai. Kaixo, non? Baita zuri ere. Zer da? Hementxe, denbora pasa. Hau. Hau? Ondo? Hori da? Enao, seguru. Zer da? Agatha Christierena? Ez, Ion Le Carrerena. Ah, bai. Ez da txarra. Zenbat balio du? 1200. Bai liburu garestia. Gaur ez dago ezer merke. Eskerrik asko. Agur. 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 Aizue, Zer? hau zuena da? Bai, gurea da. Hau burua. Mila esker. Agur. Hemen dago. Kafkarena? Bai, Amerika. Eta hori? Hau beste novela bat. Novela. Eta norena? Arantxa Horreta Bizkaiarena. Hortaz bi liburu.
Beraz, 1.800 pezeta. Eitzu, liburu hau nirea da. Zurea? Bai, honena da. Baina, Arantxa Urreta Bizkaia. Eta zu? Bikarbonato sodikoa. Klamoxil korizidina. Idatzi. Eta hau? Metadona. Jakutin emulsioa. Ez. Nola ez ez? Irakurri. Linimentoa. idatzi. Bazter hauek Irakurri. oso politak dira. Idatzi. Irakurri. Idazlea. Bai, gabon. Idazlea. Ondo, ondo. Idazlea. Nagusia. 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 Tira. Lehen ministro jauna. Egunon, Polok jauna. Eta ni jena jaunaren ambasadorea naiz Mohamed Lufti. Amerikarra? Bai, Andrea, Amerikarra. Jaun Andreok, orain Mike Oldfield. Galderak. Hau da zuen lehenbiziko txanda. Bai. Eta baita ere lehenbiziko galdera beraz. Indiarrek berriro eraso. Galdera. Euskalo, hau jakin. Bidaia. Bidaia laburra. Bidaia luzea. Laburra. Luzea. Luzea. Laburra. Bi ordukoa da. Luzea. Hau, ordu erdikoa. Laburra. Soka. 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 Hau ez da egokia. Hau bai? Politak dira. Eta kirola egiteko egokiak. Hauek dira egokiak. Astuna. Arina. Arinak. Astuna. Arinak. Astunak. Igo. Jaitsi. Igo. Jaitsi. Igo. Jaitsi. Hau Marilyn Monroe. Hau Paul Newman. Paul. Hau Robert Redford. Eta hau? Ez da ezaguna.
Ze musika da hori? Oso ezaguna da. 5. sinfonia. Beethoven. Gero arte. Zer? Adiskidea? Ez, ezaguna. Ez. Betaurreko hauek ez dira nireak? Norenak dira? Utzi betaurrekoak. Eta ikusi. Ordua da. Bai, barkatu. Gabon. Gabon. 14. 15. 17. Hauek dira, ezta? Bai, eskerrik asko. Hau da nirea. Hau da zurea. Eta hau norena da? Nirea ez. Aizu, hau ez da gurea. Ai, barkatu. Hau da zurea. Bai, hau da nirea. Hau nirea da. Hau zurea da. Hau ez da nirea. Azlea. Nagusia. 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 Tira. Lehen ministro jauna. Egunon, Polo jauna. Eta ni jena jaunaren ambasadorea naiz Mohamed Lufti. Amerikarra? Bai, Andrea, Amerikarra. Jaun Andreok, orain Mike Oldfield. Galderak. Hau da zure lehenbiziko txanda. Bai. Bai. Eta baita ere lehenbiziko galdera beraz? Indiarrek berriro eraso. Galdera. Euskalo, hau jakin. Bidaia. Bidaia laburra. Bidaia luzea. Laburra. Luzea. Luzea. Laburra. Bi ordukoa da. Luzea. Hau, ordu erdikoa. Laburra.
Soka. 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 Hau ez da egokia. Hau bai? Politak dira. Eta kirola egiteko egokiak. Hemen dago. Kafkarena? Bai, Amerika. Eta hori? Hau beste novela bat. Novela. Eta norena? Arantxa Orte Bizkaiarena. Hortaz bi liburu. Beraz, 1.800 peseta. Eitzu, liburu hau nirea da. Zurea? Bai, honena da. Baina... Arantxa Orte Bizkaia. Eta zu? Bikarbonato sodikoa. Klamoxil korizidina. Idatzi. Eta hau? Metadona. Jakutin emulsioa. Ez. Nola ez ez? Irakurri. Linimentoa. Idatzi. Bazter hauek. Irakurri. Oso politak dira. Idatzi. Irakurri. Idazlea. Bai, gabon. Idazlea. Ondo, ondo. Ida... Hauek dira egokiak. Astuna. Arina. Arinak. Astuna. Arinak. Astunak. Igo. Jaitsi. Igo. Jaitsi. Igo. Jaitsi. Hau Marilyn Monroe. Hau Paul Newman. Paul. Hau Robert Redford. Eta hau? Ez da ezaguna. Ze musika da hori? Oso ezaguna da. 5. sinfonia. Beethoven. Gero arte? Zer? Adiskidea? Ez, ezaguna. Zer nahi duzue? Liburu bat nahi dugu, baina... Nola du izena? Eta idazlea? Ez da ere. Poliziakoa da, hori bai. Ingelesa? Agian.
Agatha Christiena? Behar bada. Hemen daude denak. Ah, bai. Kaixo, non? Baita zuri ere. Zer da? Hementxe, denbora pasa. Hau. Hau? Ondo? Hori da? Enao, seguru. Zer da? Agatha Christiena? Ez, Ion Le Carrerena. Ah, bai. Ez da txarra. Zenbat balio du? 1200. Bai liburu garestia. Gaur ez dago ezer merke. Eskerrik asko. Agur. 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 Aizue, Zer? hau zuena da. Bai, gurea da. Hau burua. Mili esker. Agur. Bai, hoixe. Orain? Ez, oraindik ez. Norena da? Nirea. Bai, baina norena da. Nirea ba? Nor da idazlea? Julio Verne. Julio Vernerena. Orain bai. Zer moduz? Ongi. Barkatu, Amerika baduzue? Nola? Amerika? Bai gizona, liburu ezagun hori. Ezaguna. Norena da? Enago seguru. Kafkarena? Behar bada. Begiratu hemen.